Entzun dezagun, Eugenio Ibarzabalen, Gibel Solasa edo Itzatzea. Eugenio. Mila esker. Bueno, zenolako esperientzia ona, zenolako testimonio onak izan dian, eta azkenean, resumen antzeko zerbait egin behar baldin bada, zertaz eidia, egon dia. Egon dia, zertaz, itzein dute lana, ziten lana, lanazko, era berean, autonomia, era berean, ez dakit, halako gogorra izan da, baina satisfazio asko, konforme. Orduan, zenbait momentotan pentsatzen dut ere bakardadea sentituko zutela, zatek giroa kontrakoa zuten. Azkenean, balore hauek enpresaren baloreak dira. Eta benetan esaten dizuet, nik hemen, ez dakit linea bat badao, baina azkenean zuek eredu bat zeate. Momentu honetan falta dana, eta gutxi baldin badao, zuek eredu bat zeate. Eta ni uste lan egiteko hor badaula halako linea bat. Gero, bestetik, baita ere, ez dakit, baino, pentsatzen nuen, seguru esaten dezutela, ezo, baino penakine, merezi du lan hau, merezi du, baino lan honek merezi du, baino pena du, konforme, edo pena daukaut, pena sentitzen dut, baina hala eta guztiz merezi du. Orduan, kontradizio horiek nola daude, ni uste hori enpresaren kontradizio dirala, eta zuek sentidu hortan hor aurrerantzean zaudetela. Orduan, hor gauz asko atea dira eta seguru nago informazio, datoak, eritzia jaso dituzute, eta seguru bueltak ari zeatela gauza horiekin. Eta azkenean beste gauza bat ateatzen dena, erabakiak hartu zuten, zenbait momentutan. Orduan, erantzunak emateko, ez dakiz egituk ezaizuen, baina erantzunak emateko lehenbizi galderak egin behar dira. Erantzuna ondorio bat bestek ez da. Eta galderak egitea ez da bat ere gauza erresa. Galdera on bat egitea ez da bat erresat, baina asko laguntzen du. Konforme. Orduan, nik pixkat hauetaz nahi nun zenbait komentario egin. Aber zeuritzen zaizuen. Ari geanean, zalantzan, burrukan, buruan benga bueltaka. Askotan, ikusten baldin badegu eta gauzak garbi ez baldin baditugu. Konturatuko zeate, badaudela bi mundu. Eta bada, toka. Tokatzen zait. Eta bestela, bestea izaten da, no me toka. Eta bestean, goian, behar bada izaten dugu, gustatzen zait. Edo, ez zait gustatzen. Kuadro bat egiten baldin badegu, hemen, erabekitzerakoan, lau posibilitate ateatzen dira. Jakina, tokatzen baldin bazait eta gaina gustokoa baldin badet, horrez dago bote problemaik, konforme, erabakitzeik, zeharo konforme. Hemen ez dago zalantzarik, hemen ez dago debateik. Bestela, tokatzen ez baldin bazait, eta gaina ez dut gustokoa, berdina, ez nahi zartuko.
nun daude pixkat zalantza gehiago. Zenbait momentutan gustokoa ez den, tokatzen, ez zait gustatzen, baina gustokoa dut. Eta orduan, naiz eta hor zalantza. Hemen nik esango nuke, baldin bazaude, ez dakit, zalantza hortan, hor badaude, behar bada igual zaude, que no te toka, baina gustokoa nora den, zaude gauza batean, tokatzen ezaizun gauza batean. Askotan, organizazioetan ikusten dugu, nauseiak edo jefe batzuk daude, zartzaitez benetako gauzetan, zaude bigarren mailako gauzetan, erabaki biardezuna. Zartzaitez bere zure kontestuan eta erabaki behar dituzun gauzatan, zartzaitez ez denbora galdu. Hemen askotan denbora galdu iten dugu. Baina hemen benetako kezka hemen dago. Askotan tokatzen zait, baina ez da nire gustokoa. Ai, hau da asuntua. Eta erabaki behar da. Nik eritzi bat emango nizueke. Intzazu tokatzen zaizuna. Gustokoa baldin bada, eta ez baldin bada ere bai. Castellanos esan da, haz lo que te toca, koma, te guste o no. Ni uste referentzi on bat dala, gauzak egiteko, konforme. Eta gero, esango nuke beste gauzatxo bat. Badakit, karo, te toka, badu konotazio txar bat. Ematen du obligazio bat izango balitz. Konforme. Eta me gusta, gustokoa, badu beste konotazio positiboa, badirudi nire eskubideak diala. Konforme. Eta orduan zalantzan gaude, obligazioak eta eskubideak, orduan pixkat tendentzia hori dut. Vale. Baina, hemen atera da. Eta nahi nuke pentsarazi momentu batien. Pentsatu favorez zuen bizitzan momentu bat, momentu berezi bat. Erabaki bat hartu zenuten. Konforme? Zein izan da zuentzako, zuen buruaz arro eta gustora sentitu zinaten momentu hori. Ez dakiz ze pasazan, konforme, baina urteak pasata eta ikusten dezute ni hor ondo egon nintzen. Inun gustoko zerbait. Nire buruaz arro sentitzen naiz. Pentsatu favorez minutu bat, pentsatzen momentu hori. Zein izan zen. Ez dut forzatu nahi, eta nahi baldin bezute, zalantza baldin bezute, gero etxean pentsatu. Baina nik esango nizueke, seguru nago, zenbait kasuetan pentsatu ez dutela. Babita, tokatu zitzaidan gauza bat, nahiko gogorra, sufritu nun, erabaki nun, egin nun tokatzen zana. Eta garai hartan, gero, ez zitzaidan bat ere gustatzen, baina egin behar nuena. Eta oain denbora pasa dala, esaten dut arro sentitzen naiz. Erabaki hortaz. Eta gainea, ni pentsatzen nun gauza triste bat izango zalako. Eta halako ondorio onak izan ditu gerorako.
erabaki berdina, berriz pasata, erabaki berdina pasako nun, erabakiko nun. Bati hon bati gertatu zaio hori? Favoriz. Bati hon bati, situazio txarron, bai. Mila esker. Pentsatu favorezatik, nik uste importantea dela. Eta orduan nik hori esango nizueke. Pixkat, hasieran, zenbait momentutan zaila da. Conforme, de acuerdo. Baina nik pentsatuko nun, hasieran esaten genuena, para ser originales hay que volver al origen, idea hori. Eta zenbait momentutan erabaki hartzen baldin badezute, hori momentu hori gogorra izango da. Pena egongo da, baina bero merezigo du. Eta esango zute arrozik zititu ginen. Eredu batzuk zeate, zenbait, hemen agertu dian esperientziak eta personak eta benetan eredu bat izaten dira. Eta nik uste sentidu hortan txalotuak eta benetan ni xapo, niretzako izan den mila esker, nik asko ikasi dut. Beste bat arte eta ondo izan.